Hau da, hau, Negar gura daukasuna, zeba jaione. mine. Bai, Bai, probatu beharko dituzu, a ber, zenbat truko, hemen aipatu genituen trukoak negarreziteko kipula mozten dugunean. bitu. Kisos gailuan sartzea ordu erdiz. Peiok erakutsi digu serendipian ingurunez, zientzia. Zientzian ere beti ez alda izaten bide errexen hartu. Bide errexen hartzea hobeta nahi betaurreko berezioik ekarri titulen kontra. Piztinako. Albertok izango dituelakoak. Hemen igerilaria ekipuan, Alberto da gure igerilari, profesionala. Baina hor badaude batzuk esate, zenbat historia, buruan jartzen baduzu zerbait, ez duzu negarreiten. Normala, zer nahi duzan? Burua zerbait jartzen baduzu, burua holan eukingo zu. Ez dago hemen behian holan kipula mozten, orduan, kipula botatzen duen ura ero begitara ezaizu iritsiko. Horratik da, ez da da negarre egiten. Eta beste bat bada, nik ez du dala probatu, izozgailuan. Zate dute, ordu erdi, sartzen baduzu kipula, holan, osori, izozgailuan, barruko ura, izoztu iten da. Ez da, lurrun hori atatzen dana. Eta orduan, zu hasten zanean mozten, ez dizu begitara salto egiten. Bueno, bere zentzua badauka horrek. Euskalo. Baina, ni beti ez da, kipula alden altuen, nik txikillak hortan arazoa daukagu. Eta bestela, labana ondo zorrotza erabiltzea, hori garrantzitsua izaten. Eta hau zorrotza da, Ez da, 2008 sensibla ziuz. Bai. Banaten guitu lanak hemendik aurrean, nik kipulak eta zuke horeak eta. Lasai, ez da, deskuide. Beitu, oantxen pentsatzen neon, aizinen nolako baliabide ugari ematen eta sumertarra zein gotezun. Zelen aipatu duzu, ogi hori Egipto garaierako edo bazela horren aurretik ere bai sumertarrak zibilizaziontan, Sumeriako zibilizaziontan ere ogi hau iten zen. Eta, aditu askok diote, bizitza honetan guztin lehenak sumertarrak izan ziela. Ordutik dena asmatuta daula, dena. Matematiketan, arkitekturan, denatan lehenak izan ziren. Egi esan, bai, hor emantzun olako jauzi handi bat. Euskaldunok ez dauko zer lan gure, dana berai izan ziren. Bai, nik uste baietz. Eta orduan, beraiek nola kristo ingotezun tipule txikitzeko zeia. Zuze horrik aipatu izan duzu ez, oain dela 4.000 urtetako olako lehen errezetategi batzuk aurkitu diela, holtxotan, idazkerako uniforme edo hortan, eta bertan sumertarrak izan ziren. Orduan, ez dakit, bertan bilatu beharko duen, beraiek nola zuen tipulen negarra saiesteko. Jaione erregozi esaten dana gutxi erregozten zala. Gehiago izango zen, txingar gainean eta gero egozi. Eltzek ere ze eltze izango dituzten, egosteko ere eltzek. Ez dakit, baina nik erregozi ez dut uste zutenik. Bai, behiratu ditotela, 25 errezeta ez dakit zer agertzeie bertan eta nahiko zehatzak, adibidez arkumean olain, eta bai prozedura eta osagaiek eta ongi azalduta. Eta hoien arten, garagardoak inindako ogi bat, eta 25 garagardo mota ekoizte zituen.